Pelotazaleok, Zumarragatik, zuzenean, beloki pilotaleku dotore honetatik, Euskal Herriko kluben arteko txapelketa nazionalaren finalaurrekoak jokatuko dira gaur. Urriak 23, eta zuzenean kontaketa egingo dizuegu. Kontaketa horretan, aldamenean izango dut Luis Galarraga. Egunon, Luis. Egunon, Asier. Hola, bai, esaten nuen. Hola, bai. Amintearra eta... Nola girotzen duen, Bai. Zaletu asko ez izanagatik. Igualdek. Oiu batzuk eskertzen dira. Bai. Denbora diat pasaiu. Inor gabe, rotoietan da, orduan ba, beste zea bat emate zeok, ez? Jende asko ez etorri gatikane, be launtzailek eta etorrita eta be launak eta ezaunak eta orduan ba, beste ambientea bat jartzen dek, rotoien barruan. Bai, nahi gabere irrifarrea ateatzen zaizu, bai. Eta irrifarrea ateatzen den guztietan honeako izaten da. Ba, jokatzen nahi da nantzakore beste zea bat, ez? Beste puntu bat emateze, jokatu behar du nantzako, ez? Animazio horrek eta... Luis, kontu da, finalan atarian gaudela. Irurtzun jadanik finalean daukagu. Azaroak 7 jokatuko da final hori, 11etan hementxe, Zumarragan. Eta beste finalista geratzen da erabakitzeko. Eta Ultzama eta Lemoaren artetik aterako da beste finalista hori. Gogoratu, 3 partida jokatuko dituzte. Lauterrian hasiko dira, buruz buru gero, eta binakakoa. 2 partide irabazten dituena finalean izango da. Eta berez, talde indartsu bat, zai, beti bezalaxe, Irurtzune talde oso potentia, urtero, pelotari gazteekin, eta gazte, esango ni gazte diana, baino, ja, urte atzu frontoien dabiltzanak, eta beste ikuspuntua daukenak, esperientzi gehiago. Txaloak lehenbiziko partidako 2 protagonistei, Astiz eta Aitor Etxabarria, Ultzamakoa Gorriz, Astiz, Lemoako Urbinez, Aitor. Eta esatek genuen, partida hau berez, duela nire janez batzen, Luis. Zenbat zain jokatzeko urte bete eta gehiago. Urte bete eta gehiago, ez. Azken baten martxo aldea ziguan pandemiako asuntoi eta orduan bertan behera gehatu zian zeak eta martxua pasaguan, aurten guare, eta ja irailen urrin getxerek eta pentsatu. Urte eta erdi gutxuko era ja atzeatu dana, ez. 18 jokatuko da, Lauterriko partida hau. Ondoren beste biak 22. Presillo puntuat, 18. Hoi da, bai. Txapa irera bota dute, Astizek sake atera du. Errestoan ondo Aitor. Agindu nahi du Astizek airez. Zabaldurain, dotore. Aitorrek potera eraman. Astizentzat aukerakoa. Kantxerrian, potera jarrita Aitor. Biak hortxe, iruterdian. Ea, nork agintzen duen. Zabalera. Ona zenba, politia zenba. Baina, kolka kantxara. Bi pelotari antzeko. Bai Astiza, bai Etxeberria. Bi pelotari joku antzeko daukenak. Bi pelotari gorrak. Pelotaren lehen hori jokatzen partidu jokatu dituenak, eta Astiz gaina momentu oso honen da ona, Aitor Etxeberria eskutatik iritzen deneko justuan zen, baina itxura ematen dik hobeto dola, eta orduan pelotari gor bat ez, kontra. Gazteak, baina esperientzia honak. Sakea Etxebarriak atera du, restoan ondo Astiz. Atzera kadator, Astiz, potera, luzatu. Etxabarriak ere
luze hili nahi du pelota, orain airez, ezker gantxoa zabalera, iritsi da eta eraman, aukerakoa ez du nahi bezala baztertu, orain Dotore, Aitor Etxabarria. Bai, azken baten esan berdik, profesionalak momentu enten egiten du joku klase estilo egiten dituk, aldala saiatu aidea. Lautarin leheno egiten nuan boteak egin jokatu, aidea baino. Oain albadu behintzat bote egiten utzi aideen, veloziek gehiago sartu pelotari, movimentu gehiago sortu, neke fisiko aldetikan gorra guadek, oain asmatu ezkio, asko zehatzen duna ez. Luis eta Lauterdiko txapelketan egon agea. Akaren partida komentatu genuen aurrekoan eta pelotak ze diferente dira. Oso ezberdinak ez. Profesionaletatik honea oso ezberdinak. Bien bitartean Dotore Aitor Etxabarria, sakarrestoan ezker gantxoz. Hirugarrena markagailura. Eta... oain ikusten dek ez. Lauterdiko egozen partidutan nola markatzen duen tantua restok, ez? Azken resto hon bat iketikan, resto erdi utxin dieko pelota bat eskaintze jokanen are joi, are buketu jendik ez, bai. Txabarria sakera. Zaila eraman du, Astizek, berriro ere lenoko da, ez? Txokoan orain eta tanto. Ez du nahi bezala utzi, baina Astiz zabalera joana zegoen. Ezker gantxoz garritakon frontoi guztia kurritu berdek ez, eta asmatzen badi maiok ondo, baina bestela berriz, ja tantua, ja ziurtatu zeko. Eta Aitor Etxabarria, sakerrestoan oso arriskutsua dela ikusten ari gara. Ezker oso onarik, Aitor Etxabarria, ezker oso onarik eta jokundon gara jebintzat, Aitor beti izan dit, pelotari on bat, abizionatu mailan goi puntan bizitzen dana. Sake zaila, atera da, eraman du, Astizek. Atzera, baina oinetara eta ezin. Bostuta huts. Eta bizkana markatzen nahi duna, Aitorrek. Ze importantia dan ez, sake iadaukaken garaien abrotxatzia hilera bat itxiko segidon. Tanto atetikan, bi itiatikan, 3-4 itia, horrek markatzen dik ez, oain ja bost da huts ez. Eta 18-ra. 18-ra ja pixana gertuatzen, da beste berriz, tantu egin nahien, beha sakia hartzeko gogokin, da hortzekoak, Astizek saiatu gara. Tanto bat iken du, da behak sakia hartzen du. Sakea gutxinez berreskuratu eta... Azken aldiak buruz-burukak bai frontoi osoan edo Lauterrian, holaxe ikusten nahi gara, sakearen garrantzia izuko batea eta... Etxabarria. Luzeagoa dau, 6 erditik. Astizek. Ondo errestatu du. Ea orain, pote hori laburrantzean geratu zaio, baina gerria sartu eta eraman du. Txapa gainean, luze. Etxabarriak ere luze, biak potera. Etxi da pelota hori eta frontisean kotzen duenean berak egiten du Luis. Bai, oen behiratzen nahi nuen, pintaduta zeo, baina ikusten dek ez, berdintasun falta bezala ematen dik ez, daukala atzen harrile horigoik eta harrin zea mua hoitan da jotzen duen pelotak, estraño bat itendik. Motxantzean bi aldizkatu zaio Astizei. Eta behera bezala itendik pelotak ez. Eta horrek eskatzen du gerria sartu darra dola, bai edo bai. Hanka movimentu horre markatzei ez, azken batek. Ikusle tarten salto namen ikusten dit. Bai, eta Anaia ere oantxe etorri zaio. Anaia etorri zaio, eta...
Eta giroa frontoian Lemoako zaletuek. Bai. Giro oso politia, oso politia. Behar ditu animoak, Kastizek. Ultzamakoak. Sei eta us baitoa, Aitor Etxagarriak atera sakea, ez da ire sartuko atzeraka dator. Zabaldo alare bikain, Azizek bildu pelota hori, ezker gantxo dotorea, eta marra izango zela, nahi ala irutu zait. Bai, oso ondo markadutako tanto, baina. Ben ikusiko dugu, hortxe Etxagarriaren ezker gantxoa, eta bai. Baian gainen, bai. A ber, Azizek, sakia berreskuratuik eta, a ber, aborretxatzen duen saketik aminia inez, a ber. Bat eta sei, Astiz Ultzamako pilotari sakera. Ez dua nahi bezala baztertu sake hori, ezker gantxoz, zabaldu. Dotore Etxagarria, bolea txapa gainean, bigarrengoan izan dela esan du epaileak. Oso ondo bihurritu dik, boleaz, eta orduan tantua hortikan lortuik, ez? Txapa gainean izateaz gain, ezker horman hortxe txostantzeko modu bat. Ezker horman gotzen duen belotak bere iten beti, normalen, ba... 2 eta 6. Astizena da sakea. Etxagarria, berrestoan. Aurreak adator, airez, emango dio. Baina... Bote pronton. Zabaletik, Etxagarriak bildu. Astizek txokotik txokora. Aukerakoa, boleaz. Luzatu nahi izan du, baina... Orain Etxagarriak txapagainan dotore. Ezker gantxoa, zabaldu. Gorriro zer egingo du, txokotik txokora. Tanto gogorra jokatzen nahi dia, zabaldu eta tanto. Ikan. Ba, bi pelotarin tartzen mintzat ikusten danadek, azken baten, Aitorrek askozez gehiago muitzen di pelota bai ezker eskubita, eta Astizioi kostatzen ari zaiok, angulo bilatzia ez, frontoien ez, eta pelota zuzena ozebikik, eta orduan Aitor Etxagarriak frontoi erdialdi hori lortzen duen garaien, ja aukerazekoa bai ez, zabalea txokoa, pelotia muitzeko ez, orduan Astizintzago, beha pelotaik gorra dek, fisiko aldetik oso ondo ibiltzen dana, baina partiko gorra izailo betatzen ez. Etxebarria sakera. Ezker horma bilatuz. Partio hontan, esan honetik, sakeik onena. Ezkerrea, guztu itzen da la pelota, eta oso ondo, saki. Motz izateko ere etzeion asko falta, sake laburra zen, baina barruan. Zortzi eta bi. Etxebarria sakera. Abisua pasa aurkariari eta badoa. Sakea dau ere, atera. Airearen bila, txokoan utzi dotore. Oso ondo. Aitor aidek oso partio hona egin. Astiz aldun nahi azken baten, hortantxe gertatzen nahi partio hau ez. Astiz aldun guzti egin, baina Aitor bastante komodo ikusten ditet partio jogatzen. Eta gauza bat ikusten zaio, oso zaio dena. Ideiak argi dituela lautu herrian. Bai, oso ondo, oso ondo. Nola jokatu, erakustaldia eskaintzen ari da. Aurkari alde batea eta bestea mugitu eta gero ezker aire hori bikaina dauka. Sakera. Kantxarriko sakea, eskuinez. Baina sakeik onena iruditzen dek ez, restatzeko. Baina restatu erdunantzako askotan izaten dek erdiko pelota horiek ikusten danen hortain erresa datorrela, askotan utsenik haundinea horri egiten dut. Erdiko pelota bitan ez.
ondo suketatu gehiago, eta suketatzeko konfiantzakin bezala juteiz, jotzea, eta orduntxe itiendek utxik handina, ez, pelotari. Etxebarria. Sakez bi eginak ditu. Sakea dau. Aze sakea. Aze sakea. Oso ona, oso ona. Seiter dira, ezkerroman itxatxia, bebean. Bai. Emateko zaila zen hori. Bai, eta baitia justu ditu neko behian Bai. ikutik eta hortikan lurrea Erori inda. segundu bateko zabadek, ez? Eta eskura sartzeko oso zaila deko. 11 eta 2. Alde handia, Luis. Bai, partidua oso ondo bidera dut daukana Aitor Etxeberriak. Eta oso dema gutxin, oso Bai. partidu azkarra zikoak. Peloteo neko gutxiko tanto. Beste sake bat. Hau ere sakea, baina eraman Astizek, bikain. Etxeberriak atzera Astiz airez. Dotore zabaldu Bai. txapa gainean. Baina oaine Moztuta. berdina. Aurreko frontitza joan pelotak behera. Bai. Behera. Iritsi da. Bizkaitarra baina. Ixo handia zen pilotarrek. Bai. Bizi zijoan. Utzamago taldek pelotari bat faltakoik, gaskue. Oso ondo dabilen pelotaria. Atzo gaina garbi zen irakurrik, urria iraziguela zean. Munduko txapelketa jokatzen nahi, munduko Europako etxegit, munduko uste ideala jokatzen, Mexikon kontra. Mundukoa izango da Mexiko Bai. aurkari bat zuen. Asti, sakera. Sake zaila. Airez, ea zer egiten duen ez dua. Aprobetxatu ezker gantxo hori. Gantxa erdian boleaz, Dotore orain bai. Oso ondo. Oso ondo. Ezker, Airez, ezker gantxo hori. Hemen ikusiko dugu. Ez zaio nahi bezala Ez zaio, kantxa ez, erdi da. Baina boleaz erakutsi du. Boleaz. Oso ondo moldatzen Oso dela. ondo engainatuik. Eta bizi ematen dio, Bai. 4:11. Oantxe ezekoak, aukera, berriz Aitorrek bestela saki hartzen manimo eta oain arte asmatzen nahi da bezala saken asmatzen manimo hau. Partidu oso zailazekoak, Astizek. Sakea atera da, ezkerrez. Etxebarriak. Astizek atzera, Airaren bila bainan. Hortxe geratu da, ez aurrera eta ez atzera. Aitorrek aprobetxatu du. Goleaz. Txokoa bilatuz. Orain zer egingo du zabaldu eta luzatu. Astizek alduen egin du. Eta orain txokora, Dotore. Lehenbizi zabalera, gero txokora. 12:04. Bai, baino, tanto ontane Astiz ibilidek ezinen. Pelotea justua buena inez, eta oraingo Aitor Etxeberria askoz ez como tanto ontane jokatzen. Eta leheno esan deuna, angulo bilatzen askoz ez erreso bilatzen dizkik, eta sakentik Astizek aukera izan dunetan etzeo minikin ez. Aitorre berriz sakatzen ezberdina do, zeok ez. Astiz frontoi erdialdetik sakatzen dik eta hortikan oso zailadek. Zabalantzetik angulo gehiago bilatzen dek, normalen pelotei, hortako albotikan gehiago jo erdi pelotia, azpitik baino. Eta Astizek azpitikan jotzen dik pelotia sakatzeko momentu ez. Orduan zailagoa dek mina itia saketiken ez. Etxeberriak 12, horietatik 7 jokuan eginak, 3 sake baditu, galdutako 1. Astizek egindakoak 3 eta galdutako 2. Horrek erakusten du abantaia tartea izanagatik partida txarra ez dijoala, galdutako asko ez daudelako, Luis. Egindako daude. Gero beste gauz bate bai, atxeden hartzeile, baina arnasa hartzeko justuko demoia, partidu luzetzeko asmoik handitzeko, ez? Partidu sartuta nahi die, eta bi pelotarik, ez batek, eta izanlik Astize pixka luzetzia, pixka areioa pixka zehatzeko partidutik eta zitzeko baino, ez? Bik jokatzeko zerek, ez? Badoa Lemoakoa.
Eskuinez, Astizek ondo, eta luzatuz gainera, Errestona. Atzeraka Etxebarria. Orain, Aire, Sotamanoz bildu pelota hori. Botera zabaldu, Dotore Astizek. Aire ez ezker gantxoz. Txapazpira. Tantua neko azkar bukatu inedik, Astizek, sentitzen dik markadoreko presitua, azken batean 13-4, tanteo dibentzia ondia zeok. Eta orduan zerbait inedik, baina ez zailo gertetzen ez. Eta partida honetan ikusten nahi Astizek, boleaz duen konfiantza hori ez daukela, Ez. ezker gantxo horretan, gaurkoan behintzat. Alderantziz, Aitor Etxeberriak. Ezker gantxoari etekin atera dio. Errestona, zabaldu. Astizek bildu. Ezkerrez Etxebarria. Boleaz, bi paret bainan. Ez da zabaldu. Bi pareta hori. Neko tanto traketxa, Bai. Bai. Otaman osatzera. Hau bilduta. Atera da. Ezkerrez. Deja da egin nahi izan du, baina txapazpira. Bai, tantua ere esan deun bezala, neko traketxa izan da, Amaierare amaierare aleziantik ez, tanto honek. Nik uste, ezkerrez jarri denen kantxa erdian, zabaltzeko... Baina txokon uztek gaur aukera Bai. mazein, ondo botadik ez, baina... Aurkaria engainatu, zabalerako keinu egin, baina gero txokoan utzi. Ideia etzen txarra. Idea ona. 5-13. Etxebarria hortxe ikusten dugu, arnaz pixkat hartzen. Astiz zain. Gabadoa. Ea sakean asmatzen duen. Sakea da, baina atera da, ezkerrez Dotore Etxebarriak. Astizek kantxa ardira. Botez bi pilotariak. Lautik bi paret. Astizek bildu. Zabaldu Etxebarriak. Zabaletik zabalera Dotore Astizek. Ezkerre zer egingo du. Txokotik txokora. Txoste egin du, atera da, baina ezin. Bai, Astizekin esan berdik lautariko jokun jo itzen di pelotia eta anguloan niko gutxi, guaine bai, zatu dik, baina neko motx zebilek eta netzako Aitor Etxeberria pixkat mine inber badi maio bintzat pixka pelotia luzuxo hili berdik ez, azmaten. Behetikan, goitikan altzatzen maio, bai eskuiz, bai ezkerrez, berriz angulo bilatuko zuzka, baina Aitor Etxeberriai mine iteko saiatu berduna de, pelotia luzuxo eta botea jokatu azitzen ez. Hortzekoak, aukera, Astizek, pixkat, eta saketikan hasita. Sake lehen osan dutan bezala azkuti sakatzen dik eta zailatzekoak, Saketik mina handu ditia, Bado Astiz. Azkutik sakatu. Etxebarriak zabaldu. Zabaletik zabalera berriro ere luze. Eta orain dejada zabalean. Etxebarria iritsi eta gainditu egin du, eskua sartu, baina goran da, gainean da. Bai, eta gainean mundu. Justu, mandi baino. Bai. Baina hainko tanto nahi seitun ez, aukera izan dunen angulo bilatu izkik Aitorrek eta Aitorrek angulo bilatzen dunen seitun intezio mina ez. Etzen erreza pelotari ere matea, eta gero goxo zabaldu, 14 eta 6. Lemoako pilotaria, aurretik, pilota aldatu. Eta badoa. Lau tanto, faltez ezkio. Lehenengo partida irabazteko eta lehenbiziko puntua Lemoari emateko. 12, Astezi. Goleaz. Eta aukera honen azuna pelota egin, indik.
Aitorren tanto hau bintzat, saketik ez oso sake Ez. errexataik, eta askotan hoitxe izatetuk, aukera gundenia ikusten duna restatu berdunak, utxitien duna, baina resta oso nahi indik. Aztizek eta, bitu, azken baten gero behar, utxa indik ez. Partidua ja neko bide duta, sake behak, Aitorrek etzatik iruditzen partidu aldengo joanik. Zeka, luzea zen, baino barruan. Bai. Goleaz orain. Azizek txokotik txokora. Ez nahi bezain luze. Defensan, ultzamakoa. Zabaldu, ona da. Barruan, orain aukerakoa ez du. Erdia. Aprobetxatu, ezker gantxoa. Kampoa. Kontra-kantxara. 16-6. Asti saiatzea idek, ezekentzikan saiatzen nahi dek, baina izindik mendeatu tanto baten ez dik menderatzen Aitorretxeberria, eta orduan saiadek partidu irezia. Eta arriskatu beharra duka, eta arriskatzen duenak. Aukera izan du hor. Bai, aukera bai. Dotore zabaldu du lehenbizi. Dotore zabaldu baina. Eta ondorengoan ez du ba. Ezker horma hori bilatu nahi bezala. 6-6. Sakatzen nahi dek, azken aldean mitzat nahiko traketx, Aitor, lehen oso ondo sakatu. Orain ere. Ez dik, bilatzen, ezkerpaetik bilatzen di, baina aukera hondikin restatzeko. Bi pareta. Iritsi Zabaletik, Zabale da, Dotore. Hor detaile bitan ikusten dek, ez? Lautarin jokatzen ohituta daun pelotari bat eta ez da ona, ez? Aztiz sortei osoko pelotariak gehiago dek, lautarikoa baino. Aitorretxeberria berriz, baina lurretika baino bitu zer jugada da indun, ez? Eta zaletuek eskertu dute. Txaloz, tantoa. Bi botilleroak ere Txalo. Tanto politia izan delako. 17-6, azken sakera. Aitor Etxebarriak. Azkeneko sakia, Aitorrek. Ezen zaik ezkuba. Badoa. Errestoan ondo Astiz. Txokotik txokora. Bizkaitarra. Zabaldu orain. Bildu Astizek. Luzatu nahi du. Boleaz. Estraño bat egin du hor. Boleaz jarri da, baina gero poterak jungar izan du. Eta ezker gantxoz amaitu du. Partida Aitor Etxebarriak 18-6. Partida bizia eta politia ikusi dugu. Eta esan honikik Aitor Etxebarriak eakutsi dula, ez? Zen maila dokan pelotari. Izan dek pelotari abizionatutan dabilen pelotari bat, baina beti eakutsi duna maila hundikoa eta goi puntan ibitzena. Arazo bat izan dik beti, eskutako arazoa. Eskutako arazoa izan duen hortan, beti horrek etxeko utzi segimentu bat izaten pelota mundun, ez? Baina bestela oso pelota jadek eta Lauto erdikoa, puntua. Lemoara joan da. Eta orain buruz burukoa jokatuko da. Astiz etorri zaigu, beraz galderatxo batzuk egingo dizkigu.
erdiko partida amaitu da, 18-6, Astiz daukagu gurekin. Partida gogorra. Nik uste gaizki hasi naizela eta gaizki bukatu da, ez naizela partidun sartu. Alderantziz, Aitor, ikusi dugu Lauterrian oso ondo moldatzen dela, alde batea eta beste aurkaria nola mugitzen duen. Bai, ni igual pixkat indarka hasi naiz, ez nun bate asmatzen, ez nun eskun pilota sartzen, da gero ez naiz partidun sartu. Partidu sartu ezin eta gustora ezin jokatu. Bai, hori da, beak asmatu indu, airez seitun asmatzen zuen, eta ni kendu nahi nun, baina gero indarka hasten nintzen, nahi nun dominatu, baina ez nun asmatzen, eskura botatzen nion pilota, eta bea oso errexaitu da. Puntua aurkariek eraman dute, baina noain dioken finalerdia biziri dago, beste bi partida, nola ikusten dituzu beste bi partidak? Oain partido gorra dauke ingeruk, ateatzen duen, ongi dago beha, momentu honetan, be joku ateatzen duen, da puntu eskuratzen duen, eta gero azkeneko partidu bizik aiatzen gan. Eskerrik asko eta animo. Alesi asko. Hortxe Astiz. Eta orain bigarren partida jokatuko da, buruz burukoa. Eta ea irabazlearekin hitz egiteko aukera daukagun, jarraian. Aitor Etxebarria hementxe, irabazlea, eta erakustaldia emanez nolabait? Partida lehen zatia mintzat bai? Bai, gustora ibilinaz partidu esan zier. Hasieran ventaja handiz hartu dut eta gero horregaz bera inkomodo gonda eta holan joan da partidu bai. Partidua markagaile ikusita, aldearekin, baina gogorra izan da. Bai, 6 jartzen dugu, baina pelotan inde ez, koste da eta posik. Dotoria asmatuzu aurkari alde batea eta bestea mugitzen, eta gero ezker gantxo horrekin mina handia indezu. Bai, ezkerragaz eskuen ondo sartzen zinak pelota eta horre indotzat mina asko bai. Aurkaria berriz, jokuan ezin sartu, amaieran ematen zuen, konfiantza pixkat hartu duela, baina ja aldea handia zen. Bai, ganera 18 izen da, hasieran ventaja hartu ezkero, hurbil ikusten da eta galtzen bazoaz beti gatsa ba. Bat eta huts. Bai, lehenengo puntua bigarrena irabazten duen eta tranquil gauzen, ja, 3. partidan. Ikusiko dugu, zorionak irabazteatik lehen partida, eta ea nola joaten den jaialdia. Eskerrik asko zuri, agur. Esan dakoa, jaialdiak aurrera jarraitzen du, hemen 2 partida irabazi behar dira, 2 puntu finalean egoteko, eta orain buruz burukoarekin jarraituko dugu kontaketan.
Hementxen jarraitzen dugu zuzenean, Zumarragatik, beloki pilotalekutik. Eta Lauterriko partida amaitu da. Orain, buruz buruko hasiko da. De la Fuente eta aurreko etxea. De la Fuente Ultzamako pilotaria. Aurreko etxea Lemoakoa. Urdinez. Eta partida hau ere 18 izango da. Ez da 22 izango, 18 izango da. Eta gogoratu, lehenbizikoa Lemoak irabazi duela, Etxebarriak. Beraz, asko dago jokoan hemen. Lemoak irabaziz gero bigarrena, finalean izango litzateke Bizkaiko taldea. Eta Ultzamak bai edo bai irabazi beharra dauka, Luis, bestela finaletik kanpo. Bai, azken baten, bueno, iruditzezateke De La Fuente jokatzea dikoala, momentu honetan, segurunare gaskoe hemen onbazak gaskoe jokatuko zein, mano, seguru baina. Baina, ua faltatzeekin De La Fuente sartuko ez. Eta De La Fuente, bueno, pelotari gaztia dek, oandikan oso itien nahi da pelotari bat, oso pelotari ezkerresku bita eta oso ondo jogatzen duna. Azken baten bi enpresak iruditzezatek behan atzetik gana aspekin daukala usteite perkontratu behin da De La Fuentek. Oso pelotari dek, oandikan esango nikik pixkat inberduna, bai korputzaldetikan da zealdetikan. Eta baino bestela tekniko kita oso ondo landuta daun pelotari batek, ez? Artista horietakoa. Bai, ikusten dek, ez? Behiratutare jaiotzetik pelotari etorri dana. Aurreko txea berriz indartsua. Akordatzen dok pelotari hau bai infantila, bai kadetia zala, nola ikustea ninu gaina Bizkai egun baten esatezuelakon golpezta oso ondo zetorren pelotari bazala. Baina, gertzatzen naek, ikusin berdik, gaztetan bizka golpi izan arren geixo, eda edo tallatuta hon paretu ikendek, indarra normalen, eta gero tekniko aldetikan ezagiten adek, aspaldin ez dit ikusi jokatzen, eta nola da bilen, ez? Baina, frontoi oso azken baten golpia dek, ez? Baina, oain ikendan joku klasen, De La Fuente entzako iruitzezatek aurreko txontza dago baino, igual, joku hoi hobeto etortzen dan jokua dala, ez? Bueno, oain ikusiko jo, ez? Azken baten Ultzamak zio-zi irazi garrazekoak. Bai. Eta, bueno, beste... Hemezortzira, Luis? Bai, hemezortzia. Beni hogeita bia, pentsatzen duen, baina... Bi mano banakako pelota, bai, Lautari barrun da, bai, frontoi oson. Txapelketa honetan gauzik honen txuna intzien, hemezortzia jartzia. Bai, egia esan da bestela, Luis... Presio puntua sartze zaile, baina, bueno, hor aukera izaten dek. Otabira, bai, esango nik atzeti dikuatan antzako tanto gehiago zerek, itxi berdana aurreko harrapatzeko posibilia eia, baina, bueno, aurreneko tantotik hasi berde jokatzen, utzi gabe, gorka hemezortzia nahi baino azkarro juten dituk, ez? Partida politia ikusteko, osagai guztiak ditu, ea bi pilotariek euren jokoa egiten duten eta zaletuek lehenbizikoan bezala gozatzen duten. Hortxe, kantxa erdira biak, publikoaren txaloak. Txampona airera. Eta aurreko etxeak aterako du lehenbiziko sakea, txamponak, txapak ala esan duelako. Eta gero banakako partiduotan aurreneko sakeke asko markatzen dik, ez? Hasiera bestia reston sakatzen,
asmatzen azte madima tanto batzuk itxiko posibilia dira, bestia berrez restatzen deskonfiantza sortzen. Hor, hasieratik Saki Edunak beti izaten dik bere aukeratxo bat, ez? Ez dik, markatzen partidua, baina aukeratxo bat, bai. Ondo berotzea garrantzitsua izaten da partidaren lehen tantotik partida barruan egoteko. Oraintxe ikusiko dugu zen norabidetan hasten den partida badoa, aurreko etxea Sakera, zaletuen animoen artean, airearen bila De La Fuente, 6-tik bikain. Aurreko etxeak atzera, Sotamanoz De La Fuente, Sotamanoz aurreko etxea, berriro Sotamanoz orain boleaz. Botera jarri dira oraingoan. Bi pilotariak. Ezker gantxori defensarako zen. Botore De La Fuente eta hortxe, esan duguna, Luis. Esan duguna, ez teknikoki oso ondo lantzen nahi da pelotari badek. Eta hor, aukera uste maio De La Fuente lautik aurrea, honek bukatu ingoik, ez? Eta zer ez ematen duen Bai, De La Fuente ikusita, ikusita, ez? Azken batean oso erresindik, gauzia. Baina, Sotamanoa, etxatu zenbat pelota joituen, tanto hontan Sotamanoa. Bai. Sotamanoa izugarri jadek, eskuba gehiago matxakatzen dek eta dañatzen dek, baina hor sartu ezkeo mina hondik egiten dek. Sakea hain justu Sotamanoz erantzun du aurreko etxeak, orain atzeraka De La Fuente. Goleaz. Sotamanoz gozatuz gainera, ezkerra idez, eraman. Ezker gantxo dotorea, iritsi De La Fuente, gainean da aukerakoa, aurreko etxearentzat atzera. Nahi zuena egiteko aukera zuen eta atzera, atzean egindako tantoa, bana. Eta itxura batea, partiu gogorra izateko aukera, ez? Bai, Aurreko etxea airez oso ondo defenditzek, golpiazekoak, eta botea baino, gehiago saiatzen de gaina aurrea, baina Sotamano eta bai bolea oso ondo mugitzen di pelota. Eta De La Fuente berriz, saiatu berrizekoak, aurreko joku hortan, teknikoki bazekoak, eta hor tantu bukatzen saiatu, ez? Bi sakatzen, sakeetan ez dile, batek eta ez asmatu, ez? Ez dile, zatu, nahiko restatzailek izan, restatzeko posibilitateko sake egin bizile, ez? ea oraingoan, Hoi sakea da, eraman, gainean da. Atzera aurreko etxeak, boleaz, De La Fuentek nahikoa egin du, orain Sotamanoz, gozatu du. Boleaz defensan lemoakoa. Orain, berriro ere boleaz. Aukerakoa, ezker gantxoa, ez du nahi bezala zabaldu. De La Fuentek gurutzatu pilota hori, boti boleaz. Sotamanoz atzera. Ea zer egiten den orain, dotore. Aze, Sotamanoa. De La Fuenterena, zazpitik. Aurreko etxeak eta... Ondo bugauta kantua. Baina, ze erreztasun daukan bai boteolea eta bai bolea aurreko etxeak peloti emateko, Eta eman itxezok, ez buena itea bakarrik joten, Oain, De La Fuente leheno esan den bezala. Aukera lautik aurrea utzen maio, tanto bugatzen dutzen. Eta nolako tantoa gainea, Oso, garrantzitsua, tanto pelotegoa izan dek, asko peloteatu dena, eta tanto neko gorra, eta hoi aldeate eroi bestea asko markatzen dik, ez? Oin saketik antzeko asmatu dutzen saiatu berra, ez? Saketik ez dile, ez batek eta ez bestek, oin nio arte minikin, Bieta bat, De La Fuente sakera. Ultzamak puntua beharrezkoa du, finalerako aukerak izan nahi baldin baditu. Sakea gurutzatua. Baina sakia oidek
paite iantzi, eta gainak kasualiez propagandako papela joik, eta behera eroidek zuzenen pelotari hori, ez? O pelotari, ez? Orduan, hortzeko asmatu berra, ez? Zenbat balitu duen pelotak kruzatu eta ezker paite iaztia, ez? Hor, beti estrainuitik, bai propagandako jo ezko, estrainuitik ni pelotak eta hortzeko asmatu berra. Hor asmatzen badin bau. Airez jarrita zegoen aurreko etxea. Potera eramango zuen, baina eraman ezkero aurrean besteak. Bestia. Eta normalen oain, abizionatu mailan, airea jute dituk, ez? Bai, utxa ingoek, ondo restatuko, baina airea jutzeko zindara. De la Fuente. Ez du gurutzatu Boleaz. Errestoa. Zabaldu De la Fuentek. Aurreko etxeak bildu. Orain txokotik txokora. Luzatu. Aurreko etxeak De la Fuente Boleaz. Zabalduz. Bizkaitarra agintzen. Hasiko da. Eta orain aukerakoa. Sotamanos De la Fuente. Bipareta iritsi ginda, baina kontuz. Gaizki jotakoa izan dek, eta areatik hartu di pelotak efekto haunditia, eta orduan bestela ondo jotako pelota izan bazen segurunare dela jute garrapatik gonzien bineo. Efektua zeuenkin pelota horrek eta pelota boti indunen estrainu indik eta ez dik harrapatzeko posile izan ez. 2 eta 3 eta esandakoa, partida oso borrokatua lehen tanto hauetan eta ez baldin bada usten pilotariren bat edo markagailua oso lehiatua izango dela ematen du. Takoak jartzen ikusi dugu De la Fuentek takoetan babes gehiago, agian. Babesa baino ketio espaderrarekin lotzea junte. Lotzea. Zerbait bizka behatzetako zerbait muitu ingoitzea joan da lotzea. Aidea nola amiste jotzen dan, behatzetako takoketare asko zurgitzen die ez. Aurreko etxea sakera. Sakia dek, Seiter ditik. Ondo, Oso ondo De la Fuente. Orain Boleaz, atzerak etorri. Gainean da, txokoan. Oso ondo ikutako. Oso ondo, Aurreko etxearen tantoa. Aukerako ezin, eta daukan golpekin, De la Fuenteke aurrea gehiagi itzeko asatzen, porque bestela gainetik pasako ikita. Hortxe ikusten dugu Zabaletik txapa gainean moztu. Nek ondo joga dutan. Txosta bilatu eta Iruna. Berriz partidu gorra. Hasi erabiltzen. Eta politia. Joku oso politia egin dituk, ez? Zer resto indunez, saki eguan, aurreko txaketa una, eta De la Fuentek oso ondo restatu lehengua, zaila eguan, saki restoi, ez? Azpitikan justu ditu buena behintzat indik, ez? Da aukera bat izaten dek buena egiten denen. Sake hona atera du horrekoa, hau ere sakea daba. Berriz bai. Oso ondo kurzatzen dik 6 ingurun, da 6-tikan frontitza urruti jatzen dek, eta ondo sartu erik peloti eskun, porque bestela ez da iristen, ez? Lau eta 3 eta De la Fuentek aurkari gogorra du aurrean eta ikusten ari gara. Azken bisaketan asmatu du, oraingoan. Gurutzatua, baina atera da Dotore De la Fuente. Eskuinez, aurreko etxea. Boleaz De la Fuente. Ezkerrez orain. Frontisa aprobetxatu nahi zuen, atzeratzeko. Boleaz, aze Bolea. De la Fuenterena orain atzera, agintzen jarri da, eta ezin. Atzean egindako tantoa De la Fuentek. Launa. Eta esan horrekik defensatik atakea pasan aurreneko pelotan, tanto indik, oidek ez, aurreko txea haintzen jarrunde, tanto ontan ez, eta eutxi De la Fuente, baina lehen oso tamanoa, eta hoen berriz Bolea aldatu dek ez, behera saltzizio peloti eta horren botea golpe ondile emateko aukere egitzeko ematen, aurreko txea ere,
Horke boleaz goitikan pelotia harrapatzen duen beak bolea indartzu bazegoak, eta orduan azpitia jokatzen hasi zaio. Hor asmatu igole ingodik, aurreko txean kontra. Ikusiko dugu joko aldaketa dagoen edo. Launa. Ta sakera, De La Fuente. Sakea da. Sakea. Atzeraka etorrita aurreko txeak eraman. Ezkerrez De La Fuentek. Frontiza aprobetxatuz bostetik. Defensan. Aurreko txea. Orain seitik. Ondo gainea. Bi pareta barruan da eta tanto. Baina luze, joik bi paiteteta harrapatzen. Armailetara joan da pilota. Etxeo harrapatzik. Harrapatu bazu gaina armailetatik jo berko zein da. Bai, hemen ikusiko dugu errepikapena. Hoi gizaten jo pelota deskuetezko korrika junda minartzeko. Bai. Hor, armailen kontra. Hemen gaina zementua dago. Bai, frontoik gehienetan nahi ditu jartzen, hor Kotxoien bat. aldariotan kotxoia, defentsa, pelotarintzako bestela mina handia hartzeko posibilea zeko. Eta partidu honetan berriz, bi presillo mota ezberdinetako, batek irazi ezko ja finala eskutan, Bai, da beste berriz derri hori irazin ber, aukera bat izateko hirugarrengo partidun, ez? Bi presillo ezberdin dituk, hirugarrengo partida binakakoa izango da, Iriarte Sarasa, Ultzamakoak, Elezkano egaina, Lemoakoak. Eta Lemoarrak entzuten ditugu, zaletuak. Euren pilotariak animatzen, kantuan. Oso partida ona ikusten ari gara. 5-4 De La Fuente aurretik. Aurreko etxea errestora. Badoa De La Fuente. Ezkerra irez. Erresto bikaina. Ostata baina De La Fuente akurtu eta eraman du hori. Eta hau ezin. Pepe Lotzi emate joan bolea sartzen denen, Bai. Bolea indartzu bat oso, goitikan, ikusten dek, aurreko txapea, pelotari bezala, bai, beko partetik anasita gorare oso mutil Sendoa. sendua eta indartzu bada. Bai, Oso indartzu bada. Bestia berriz, asko zen aldetikan, fisiologoi aldetikan mitzat, bida inaua, zaua, dek. Baina aurreko txe indar asko zegoako, pelotan. Goitigen ematen dionen, boleak ineskubikin mintzat, izugarrizko minik, ez? Bosna eta Lemoako pilotaria sakera. De La Fuentek ezkerra zeraman. Bipareta orain Lemoarrak. Jaso De La Fuentek. Orain Sotamanoz ezkerrez ez du gozatu, baina pilota arriskutsua ezker gantxoa. Txapa gainean. Gantxa erdian izanagatik. Tanto. Bai, baina esango nikik aurreko txeak hor izan dula pelotazo bat, aukerazuna tanto bideatzeko posibilea ez dik asmatu. De La Fuentek aukera izugarri jamatzek, porque De La Fuentek pixkana ikisikoik aziadek, baina bestia pelotea jotzeako kruzatutzeko bildurrak gehatu dek, eta utzizok ezkerko txokua dana oso osua behantzako, ez? Han ez dik asmatu aurreko txeak, ez? De La Fuentek esperientzi falta, zeukoako indiko olako pelota tanta jokatzeko, ikisikoik. Sakea da eta tanto. Bai, sakeik onena, onin arte eta una, azken baten. Bizi.
Ezker Orman Bai. duko berak egin du. Pelota mundun ezautu du, beti errespeto bezala frontoien barrun, ez dia pelotia jotzeako ez kruzatzia, eta zehan da, profesionaletan berretoi, ja galdu. Bai, eozin pelotazotan aukere gitze guzten, kruzatu, erbaian kruzatu, ezatu, azken baten, bueno, pelotak, pelozia amistiko Hau hitzen ere dik, sakea da, eta tanto. Bai. Asmatzen hasi da De La Bai. Fuente sakearekin, min handia egiten du. Okaldi horrekin. Ze importantia da, mano frontoi oso mintza bati bat, ezker baitia pelota jotzia, ez? Beti estreño txiki bat, handi txiki xoa, beti intendik eta gero peloti eskun sartzia kosta itendek, ez? Eta bisaketan zuzenen, da behiratu, 8 eta 5 jarriek, ez? Bosna zijoazen, Bai. eta isil-isilik De La Fuente Irutanton, tanto egiten hasi da. berriz Hau ere sakea. Baitia jota geixo ertendek, Eraman du errestuan bikain boleaz. Aurreko etxea. De La Fuentek ezker Orman gora. aukera bat zein, Bai. aurre jokatzeko dela jutek, berge aurreko txea ja bosten zekoan, da aukera bat zein baino. Tanto bolada moztu dio bintzat. Ultzamako pilotariari. Eta sakearekin orain berak. Gortu nahiko du, tanto bolada bat. Badoa. Gurutzatu atera eginda. Ezker Raidez, bikain De La Fuente. Otera. Aurreko etxea. Horren Ezker Orman. Ez zuen goiko txapetzen urruti, baina... Urruti ez, baina ez diko, Ez, garbi. Boleaz. Lehenmoako pilotariak eta astindu egiten du Boleaz, eta eskuan mina, aberia hartu du hor. Bai. Eta oire gaizki joik behazpunta du. Eta... Behatz potoloan. Potolo egin joik eta... Eskuineko behatz potoloan. Eta Minatu du. pelota gorra diluk, oik jotzen Bai, benen, Luis. protegitu eta ona atia minimatei ez. Hortxe esparrapa jartzen ikusten dugu, baina... Bai, eskuadratuko eitzat minik induko, baina, bueno, saiatu behitzat, a ber. Azken baten minoi burutik endu berri ziten dik, urrugo pelotazo jotzeko, Bai. zaila hua izaten dik. Ez, De La Fuente azkeneko tanto ontan jokatu goitikan da, goitikan ez baizik, aurreko txe minen berbai maio, bera otiken ibili berzeko pelota. Ikusten dek, aurreko txea botea jartzen danen ez dik, zehatzen, minik iten, baino goitikan datorrenen bai ezkerrakin, bai bolea eskuikin bati bai bintzat, izugarrizko belozi ematzeok ez, da orduan hoi saiatu gara zegoak, De La Fuente eskui hoi goiko bolea ikentzia, aukera egizateko partidu irazeko. Eta ikusiko dugu, behatz hori nola dagoen. Behatz horrekin iztik jobar, berez, Konfiantza hartu Baino- beharko du. hor gertuntzeo goi eskutik handa, orduan Bai, beti deskonfiantza mateik, esku basatzeko momentun. Da ez da hartzeko, Aiden hola sartzen danen pelotia beti ondo jotzea oso zaila, oso. Ni imaginatzen dit profesionalak ohituta zerega ideoita eta baino zema golpe txar hartzen Bai. dituen, beha bakarri jaingo hoi da. Aurreko etxea, sakera, berdinketa nahi du. De La Fuente, airez, baina ez, boti Boleaz, Ez, eta ez dakit ba. Aurreko tanto horrek, ondorena ez dut ekarriko. Sakez egindako lehenengoa. Aurreko txarena.
De La Fuentek bi eginak baditu, sakez. Oaingo itxura zemezortziko tanto hoi neko gertizingo batentzako eta bestetzako irutzezate partidu honetan, ez? Sake gurutzatua, airearen bila. Geitxo joan da airearen bila. Neretzago hoi zuan aukera, pero ikuse uan eskarpaetia jotzea ziguala eta botea jartzeko posibilia zegoan De La Fuentek. Inungo arazoik gaina. Eta botillera justu gise esaten dio. Bai. Hoi iguan airea juteko oso pelota txarra bat, eta botea jartzeko berriz, neko erresa, porque beha etzeon. Bai. Lauen, baizik bostetar rintzeon, da bi poso atzea itien nekoa zen, botea ondo jartzeko, ez? Irutzezateko buruko lanak edo indiola, eta baino. Eta guen diga, behatzeko golpekin da bile uste burun, da... Bai, eta partidetik ez dute dan atea. Eta aurreko etxeak, noski eskuina bilatzen dio. De La Fuente atzeraka etorri ezkerrez. Aurreko etxea ezker gantxoa dotore. De La Fuente iritsi jaso, pelota zaiara, mandu. Orain, boleaz. Berriro ere keinu eskuin horrekin. Ezker gantxoa, hau bai. Txokora orain, tanto. Eatzina. Ez dakit Luis, esku hori nola dagoen? Eskua iruditzezatek ondo daukala, De La Fuente eskua, iruditzezatek. Behatzeko golpe horrekin da, burun pelotari golpe horrek mina, azken batean mina horikoik, eta min horrek burun iten diton sensazio horrekin etzek guztien askotan pelota joku hortan sartzen ez, min horrekin sentitzen dik, eta hortzekoak niretzako De La Fuente garazua, beste egizarrez, iruditzezatek. Eta tanto hontan zenen ondo aukera aprotxatu botea jarri azitzeko aurreko txea, eta defenditzen bakarrik jarruntek aurreko txea, botea jarrita. Botea ez zeu minik iten, baina goitiken jokatzen dilonen horri txezio minik. Pilota aldatu nahi du De La Fuentek. Eta hortxe. Mikel aurreko etxeari, esan dio epaileak bigarrena, aukeratu duela Nafarrak eta nolako pilotaren ikusten Bizkaitarra. Bada, sakera De La Fuente. Irutzatua, tanto. Erori egin da. Sake oso ona, Oso ona, sake. Oso ona. Batzutan izaten da, ezker hor majota atera egiten dela, bestetan berriz ikutu orduko beheraka. Asakea bolaxe izan da. Eta kontuz, De La Fuente sakea berreskuratu du, partidan sartu dela ematen du. Ni esango nikik, tanto, etxe izan tanto da mizkien De La Fuente, baina saketik mina hondik ikien nahi jola horreko txau. Sakez 3 ditu eginak. Ez di batea aprobetxatu De La Fuentek lehena izan dut pelotai. Bain boleaz defendatu beharko du. Aurreko etxeak atzera, boleaz bi pareta. Aurreko etxea iritsi. Kontuz, berriro ere ezker hor. Baina boti golea, zenen ondo manekatzen duen, Eta orain aukerakoa. Botea jarri izin izan. Eta berriro boti boleaz, sartu da. Lautik. Orain boleaz, haze, burra. Ze minen tienen bolea sartzen den, Bolea dotorea. Haze tantoa. Aurreko tantotan oso ondo asmatuik. De La Fuentek azpitik jokatzea, baina oain altxatzen hasia nahien zaitun mendeatu dik, ez? Eta zer mina, zuk esan zuen, zer mina egiten dion bole horrekin. Bole horrekin, zu horrekin. Bizi astintzen du pilota. Interrekin jotzen dik, eta orduan aidea sartzez badimaiz bole horietan, aurre junda botea luze jarri berdek, eta orduan atzeaka gehiago nekatzeiz, eta gaina pelotia entregatu jendek, ez? Azken datu. Beste berdinketa bat, partida gogorra dikoan seinale lehiatua.
Oso polita, buruz buruko hau. Mikelek sakea De La Fuentek. Dotore, zen errezaba. Ipareta iritsi eginda. Ez, Bigarrengoan, lehen bezutan iruditu zait, baina argi ikusi du epaileak. Bai. Da beak ondo na, porque ez di protestatu, Ez. Lehenbizikoa, Horrez zuan, oso ondo garbi ikusten. baina epaileak argi ikusi du eta Bai. horrexe balio du. 11 eta 10. Badoa Bizkaitarra. Sake luzea, ezker, airez Ondo, bikain. nahiko ondo. Restoa. Zabaletik. Atzera. Airez berriro De La Fuente. Boteari etxein. Atzeratu. Goleaz. Beste golea bat. Aukerako aurreko txeak. Bipareta. Iritsi eta atzeratu. Haze tantoa jokatzen egiena, tanto gorra. Ezker gantxoa. Intentzioa zuen, baina izin. 12 eta 10 eta atxedena behar du De La Fuente nik uste. Paliza hundi hartu. Biek, zango dugu. Eta partida hundia, Luis? Bai, eta partidu gogorra oso, oso gogorra, Jotoi oson asko hili ziten dek eta partidu oso gogorra, oso gogorra partida. Amaiketako ere, ekarri dute guke. Hola ekartzeu eskertuko emitaten. nuke, atxeen aldia. Guke atxeen eskatuko. Bai, hoi da. Dotore. Hola, badau, lan bat goizean pilota lekura etortzea, Luis. Bai. Holago antolatzaileekin guztua. Hoi da. Holago antolatzaileekin guztua. Gogoratu. Euskal Herriko kluben arteko txapelketako partidak kontatzen ari garela. Final aurrekoak. Finalean Irurtzun antxe dago zain. Bai. Azaroak zazpian jokatuko da finala, 11etan hasiko da. Eta beste finalista, hemendik aterako da. Ultzama edo Lemoa. Oraingoz, Lemoa bat eta huts. Biarrenare beha bideratzen nahi dana. Bai. Bi tanton atxedenan ondoenen askotan gaur behintzate De La Fuentek atxedenan ondoenen tanto mate beste beti indintiki eta oain inberrazekoak, 12 eta 10 gogoratu emezortzira dela partida hau. Emezortzira jokatuko da, beraz etzaile asko falta. 6, sake ateratzera doan Mikel aurreko etxeari. 8 errestoan, dagoen De La Fuenteri azte errestoa. Sakea ona zen. Boleaz De La Fuente. Kapazkiro. Hortzetzeo garazua eskubikin sartzen da bakoitzen, bildurrakin sartzen dek, hor behatzen noan dikane mine sentitu ingoik eta bildurrakin kolpia eta esaten dek, eskukin joberdik, behatzen izti jober, baina buruk nola lana egiten duen izugarri olako pelotazotan, buru launtzez pain baino, eskuba etxo garbi sartuko berriz, Eta bildurra. utxune hori Lemoarrek usaitu dute, eta ikusiko dugu sakean nolakoa den. Gurutzatua. Baina ezin. Iruna tanto bi pilotariek sakez. Eta kontuz, Luis, 14 eta 10. Bai, tartea ahonditxua. 18 14 eta 10 tartea ahonditxamarradek, Ahonditxamarradek. Oain kontantotik hasita Ultzamak lortu garrazeko tantua, porque bestela alde nintozak, Aurreko etxea sakera, aurre gurutzatua.
eramateko modukoa, Dotore eramana, atzeraka de la Fuente, ezkerrez bai, gozatzen du, botibolea zein errez erabiltzen duen Bizkaitarrak. Ezin jarri ikusten nahi gea, Luis. Ezin jarri ez, nahirik kantuin, da Zebilek jota aurre atzea ez tekin nola jarri ja oso prezibitatzen edek. Oire gazte baten araztua ez. Askotan atzetik markadore markatzezeok, nahitea intentzioa bai, baina hoi pelotaik asko izango dituan botea jarri eta lasai jokatzeko, baina nahirik aurrea junta saiatu tantu bukatzen da ezin asmatu Zebilek, Gola Fuente, pixka partiduti ertzen nindek, Ezkerra irez, ezin. Eta pelotari bat partidutik ertetean hori gertatzen zaio, ez? Ez dakila, botea jarri aurre agun, astendek ez batet ez bestea. Da azken baten hola da bilenen ez baten, da ez besten ez ondo jotzen pelota, ez? Aldapa gora. Bai, eta hemen sortzia Dena jarri zaio aldapa gora. Amar. Eta aurreko txea oso ondo jokatzen. Azken baten erdipurdika ahi baza baino ez ondo jokatzen, eta seitan tonbizitzia oso zaila jarri zaio. Sake bikaina atera du. Zazpiarren. Amazazpi Tamar. Lemoarrak ja katatzen hasituk eta Bai. Finala usaitzen dute. Bai. Tanto bakarra daukate. Bi puntu izango du. bai, eta hau hola bukatzen dana ikusten dekai, bai, Aitor Etxeberri eta aurreko Etxeberri bai, lautardin da banaka, Iruztunek lana izango du, bi partidotan. Bado azken sakera. Aurreko etxea. Berreizto ona. Ezkerrez. Atzera. Soramanoz. Gora. Gora. Hemezortzi eta 10. Eta Luis. Finala erabakita geratu da. Bai, Iruntzun eta Lemoa. Azaroak 7ko finalean izango dira. Bai, esango nuikek, Iruztun da bai Lemoak bi taldei behiratuta, Lemoak bi aurreneko bi partidotan daukela aukera, ez? Binaka ikusten dio erezkan honan ja, eta atzetikan jokatzen duna berriz egaina, nik esango nikik Binakako partidutan Iruztunek askoz ez bikote potente guetako gula, eta ba euskala gaineak pelotarik eta taldia, bai Lautardin da bai Frontoi oson, maila handiko pelotarik, ez? Baina, Iruztunek etzekoak behirautzek Binakakoi, baizik ikusita ze pelotari dauzkan Lemoak bai Lautardin da bai Frontoi oson, bi aurrenekotan apustu handia zegoa jokatu gara Iruztunek, ez? Eta hementxe dugu, garailea, pozik, alaxi ospatu duzu, Lemoakoak izan ere finalean zaudete? Bai, tentsino asko okin dugu, ekarri zine, torneo luzea da, eta gero, jakin dugu aurkari oso gorro bateko gule aurretik. Laugarren urtea da jolasten dugunen nazionaleko txapelketa, askotan semifinaletar heldu gara, horri dugu, eta aurten ja ganak okin dugu finalera altxeago eta lortu izin dugu. Partida oso politia ikusteko, barrutik sufritzea tokatuko ez zen, baina gozatuko zenuten. Bai, gozatu dugu, azkenean be badakigu mano-mano bat egun eta hauz, nahizte oso ondo jolastu bestak egun polite badeko gogortingo jatxu partidue. Orduen horrek tentsinoa sortxan dutxu, barruen disfruta egiten duzu, pelotan eskuek ondo aukinde beti disfruta egiten da. Aurkaria artista bat, De La Fuente, partida serio bat egin behar da zion, eta ala sein dezu, boleaz, izugarrizko mina eginez, eta amairan sakeakin asmatuz. Bai, jakiote gaztea dela, polito jolasten dagoela, eta hori nire habilidadak erabilioaz, batez be goitik.
Eta hori, azpitik azkenean boteak janiten dozten eta inseguridadea aukindo gero tentsinoa behanketan sortxean dagoen gogortasun ebe. Eta hori, arrezegaz berbata, airetik partidua airean dauela eta ondo sartu jata eta lortu indugu puntua. Hirugarren partida getzen da, gozatzea. Alde harra izango zen bana joan ezkero, bain bi eta joan da, hau gozatzea tokaz zaizue. Bai, hobe bi tautz gu jatea, Bea, bai, oin Markel gaztea da, beretxako partidu importantea da, nivela emoteko, eta gero hander dekogu artista bat, ia espektakule emoten daurien eta disfrutan dugun. Finala, buruz burukoa jokatzen baldin badezu, Julen Erretegiren aurka? Ba, ilusina asko dekot, Julenen kontra jolastutea, badakigu pelotari oso nahi zindala, partidu oso gogorra izango da, beha nik hor partiduen disfruta bingot, alik eta partiduen bota eta pelotaz gozatu. Ba, gozatu jaialdiaz da zorionak. Eskerrik asko. Hortxe gaurko irazlea buruz burukoan, eta galtzailea ea De La Fuente gerturatzen zaigun. Laster izango gara elkarrizketa honekin, eta denbora pixka bat behar duela uste dut, beraz, jarraituko dugu laster. Lasai, lasai. Lasai utzi. Hementxe dugu, buruz buruko, irabazterik izan ez duena. Bueno, partida gogorra eta uste dut behatzean min pixkat hartu dezula edo aberi egin dezula. Bai, hor zabalean bi pilotak justo atzelodiarekin eman diot eta azkeneko zatien nuen ez da ukitu ere pilota. Ordura arte guztua edo ondoa izinen jokatzen, horrek pixka partidatik atera o zein zaitu? Bai, hasieran nahiko inkomodo ningoen, baina enintzen nire burua gaizki ikusten, baina gero enun zinun ez da pelota eman eta ja blokeatu naiz eta ja zinen. Bueno, ikasteko beste ikasgai bat. Bai, oraindik betetzeko urte bai dut eta hauetatik ikasten dira bai. Finala aurten ez da posible izango, aurkariari zorionak eman eta beste aukerarik ez dago hurrengo urtean saiatzea. Hoi da, hurrengo urtean gonbidatzen bagaitu, hemen egon gara. Bueno, zuire zorionak finale erdietara iritsi zatelako eta ikuskizunagatik. Bai, ez da zeus. Hementxe artista dugu eta gaurkoa ez du bere eguna izan, behatzean ere min hartuta. Hirugarren partidak atzen zaigu binakakoa eta horixe gozatuko dugu guk jarraian.
Zuzenean Zumarragako beroki pilotalekutik. Jaialdiko azken partida binakakoa. Laster hasiko da, beroketa lanak egin dituzte, kantxar dira lau pilotariak. Ultzamako taldeetik, Iriarte eta Sarasa, Elezkano eta Egaña Lemoatik. Eta Luis, askotan pasatzen den bezala, 3. partidan, orea jokuan. Bai, gutzako deskiron bana hon bazian gustagarri guai, ikusleentzako ere bai. Oain, azken baten, lau pilotarik oso lasei erteten dituk, partidui politienak askotan oloko partidak erteten ditu, ez? Eta ikusleentzako ere bai, azken baten, porque laurak ertengo ditu presioi gabe, disfrutatzea, eta, bueno, batzuk igual esango lehen bukatu zagun partidua, eta jungo etxezen baino, frontoira etorritakon normalen partidua jogatzea, etorri aiz, izarri etatzea, orduan saiatzea aiz partidu hon bat iken, ez? Eta azkeneko partidua bintzat, guztua juten. Urdinak lemoagok azken baten, partidu jogatu berri finala horretik, behak saiatu berri partidu hon bat iken, eta frontoi honta jartzen, porque azken baten finalare amentxe izango eta orduan irutzezate lau pelotari esperientzia, un piko pelotari diala, eta partidu polik bat izango Elezkano sakera, eta ikusten lauek ere, pixu dezentekoa kendu dutela gainetik. Pixu dezente kendu dutela gainetik, ez dagoelako ez errokoan. Ultzamakoek nahiko lukete, baina erabakita dago kanporaketa, finala erabakita dago, Irurtzun eta Lemoa, azararen 7an izango da. Eta hemen binakakoa geratzen da, ies egindakoa Sarasari. Ni behan bizi mugua etzekitu bai momentu honetan ez, baina lau pelotariko lanen haidianak, bere bizungua bideratuta uzkenak eta pelotan dabitzalakon, gustatzen zaielakon da disfrutatu zabitzalakon. Ni bati bat esan honik Iriarte bat aurrela hau, urteatu bazuzkoak, ez baino honez egitik, ez azken baten oidek txalogarria ez, gazte bat urtek, etzekizen bat, baina 13-14 batu igual egoiko izkik eta hortze bilek, oain ikan, pelotan, Bai, eta Elezkano berare ikusten dugu fizikoki... Bai, Ander, da bestia profesionala, nola da, Elezkano, anai zaharra bat dek, bi anai dituk eta zaharrena dekau. Eta honek urteatzu baizkik, honek 30 bat urte urrutu joan izango izkik eta pentsatu, oain dikane amentze bilek, ez? Beti fizikok etzeoko laundu honi, beti kilo gehioko pelotari bat izan dek, baina oain neko Danel, Elezkano. Danel, oidek. Orduan, kilotan pixka sartutazeok eta baina pelota, zekitu urteotan abizionatu mailean da jokatzen nahi dela eta zehatzen, baina gustatzen zailo horregon da, izarri etoz, frontoien gustatzen dagoen, ez? Eta... artistakeriak egingo dizkigulakoan nago. Bai, eta bitu, Iriartek baita. Ez hautzen dio nik hau, pentsatu zenbat urtetan, ez? Baina hau frontoia etortzen danen hau jolasia ez da etortzen, hau jokatzea etortzen dek. Aurreko txapelketatan, klubuen artekotan beti parte hartu dik, eta bai ikusitazeko baita lautardinen jokatzen da, honek saiatzen dek, dun guztia, Irabazlea da, eta ezer jokoan ez egon arren, irabaz egin nahiko du. Elezkano boleaz, Sarasak atzera. Egaina, bien herrian geratu da eta berriaren nahi gabe. Bi utxetan, bi tanto indizkik. Eleno eskubi ginearri utxa indik eta goen ezkerra ginearri utxa eta tanto. Eta honek ere... beak goiz esan du, bi. Beak, bi. Hoi, bizkat, hotze deolako bai, eta Sarasa olako xiadek, partidun,
kompromisua oki bazo irazi beharra eta zehatu beharra, ba, bueno, igual, seriotasun gehixokin da jokatzen jarrungo bak ez, baina, oain ikusten da, erdi utxoi dituk, beha ondo ez dalakon kolokatu, eta Eixu da, baina. da kolorez ez zuriz, oain digan hori behotu, Bai. ondo behotu. Zer, iriarte beste kolore batzu zuzkak. Ja, beste zabaten nahi beste rimu baten nahi ez? Bai. Iriarte, irroi barra egingo du, baina sakeak etze Federico. baina ja ez da Federico, bukatu da. Federico. Olasa. Zer jo. Bost eta huts eta hemen Utzamako... Utzama favorito izango da. Ba, netzako bai, eta Utzamako pelotazalek eta bai honea ikuste etorri janak eta esango, eta ja hasiko joan ez, partido ikusi eta bost eta huts. Eta Bai, pentsatzen. partidu bat irazi baien du ze Bai. aukera ez, baina, bueno, ja indazeu eta argetzeko gueltaik ez. Eta Lemoako bi pilotariek, bi puntuak merezita lortu dituztela. Bai, netzako bai, gehiago izan dialako, Egainak dotore, eman dio ba. Elezkanen entzat aukerakoa. Iriarte katzera. Eman dio ba, Iriartek ere. Pelota zaia, egainak. Sarasa. Osatuz. Elezkano, Sotamanos. Orain potera, gaina, etorri zeio pilota. Gainan, eman dio. Eta intentzio guztiarekin. Oso ona baino, kanpa junta jok. Intentzio oso ona baino. 6 eta 8. Bai, atzen nik esango nik egaina gaizki iztalai, baino Sarasan etzako golpeza eta gehiodek ez, Bai. egaina baino. Orduan, Iriarte bati aurren tanto sartzea zaila dek. Eta Elezkano bat berriz defentsan, nola kilo geixo da, kosta ite zaio eta egain hor Iriarte gaizti hartuko Egainari utzi dio errestoa honek, ondo. Sarasa. Osatu du, ezker horman itxatxi. Egainak bikain. Beste bat. Aukerakoa. Atzera. Behatzitik. Eraman. Txapa gainean moztu Iriartek. Lezkanok eman zabaldu. Lezkano iritsi eginda. Orain txokora. Egaina. Txokoan moztu, Elezkano iritsi. Eta ezin. Zeren pelota jadan, Iriarte hankaz gora jarri ditu. Bai, zeren pelota jadan, nola jokatzen duen, bazekik atzeleiare aurreatuta eta botea justu hankata botazeok, ez, Iriarte pelota ja izan dut eta oandik aneala segitzer. Bai, eta ze garrantzi duen hola taldeen, Olako pilotari bat izatea. Dela Fuente bat entzako eta zehatzeko Bai. olako pelotari bat taldeen egokitzea, ez? Entrenamentutan da, zean horrela okan esperientzikin da, zenbateak utziko joan behari, ez? Txaloak epaileari ere. Jendea txaloko. Bai, Gogoz dago Lemoa, talde irazailea, gaina irazita ja finalen zerek eta oik animatu bide, zein ez? Bai. Iriarte. Sakera. 22 da partida hau. Elezkano, boleaz. Iriartek zabaldu, gehitxo. Bai. Tapea egin duen akatsa gatikan, baina akatsa enik izango ondo jundek pelotana, baina indar gehitxo matzeo eta kanpo ertentza jo, ez? Bat eta zazpi eta orain Lemoarrak ikusi behar sakearekin. Elezkano. Falta. Kontuz.
Oso behia joik. Eskuan ere ez dakit, oso ondo sartu zaion. Hemen ikusiko dugu. Oso behia joik, Ba, netzako botea eta ez zituzte gaizki jondanik, baina pelota pixka da alde indi jol usteit. Da, behaz punta egin jol usteit eta... Behaz txiki aldea Txiki aldea, hola, eta bai. Eta sakea kosta zaie, lortzea, eta pena izan dute. Saitu maldu ez. Ez dio buruarekin, Elezkanok. Iriarte. Sakea gurutzatua ezkerrez kantxa erditik egaina. Sarasa, aukerakoa, gozatzeko. Gozatu ba. Hien tartera egainak, bai. Elezkano airearen bila. Utzi egainari, honek atzera. Sarasak dotore ezkerrez. Aireak endu dio Elezkanori. Egainez. Ezker gantxoa zabaldu Iriarte iritsi eta eraman. Elezkanok nahi duen egiteko baino gainera etorri zaio. Gainera etorri zaio eta nola edo ala joik. Oain Iriarte erasoan. Zabaldu, zabaletik zabalera. Elezkanok Sarasak atzera. Egaina atzeraka dator. Ona da, barruan da, bai. Deja da Sarasak, hor Elezkanok deja da. Iriarte. Zentzu pixka bat jartzea tantoan. Bai. Bain zabaletik zabalera. Sarasak. Atzera. Eta egainak bosterritik airez ezin. Sarasak indun deja dagoa joko non batza zerbait etzin nindu. Hoixe pentsatuet. Nene erresa da nolako jola ez da hola joku. Baina hortzetzea difentzi ez, Sarasa batzen indula Iriarte gezi inolo zaikan, Iriarte zer joa ere joatzen, Behatzi eta bat. Egaina dotore jokatzen nahi da, ba? Egaina ondo aire, jokatzen. Ondo aire, jokatzen. Irutzen taldeko ardura unarea mutxak, ikusten ez, bere kontra aire, Bikain Iriarte. Ezaltu izki aurretikan, porque aspaldikoa dek, beratza, baina aspaldikoa dek, eta irutzezateak hemen pelota mundun dabitzan pelotarik oso ondo ezautzen ditula ez, baina berriz bazpare etorrik nuen ikustea. Bai, afizionatutan ibiltzen danak hasi kadeteetatik, infantietatik jarraiten... Dena, eta taldeko buru haiz normalen beste taldeko pelotari denak ezautzen dituz. Porque urten zehar, bai herrialdeko txapelketan, bai Euskadiko txapelketan, kurtze horietan da beti tokatzen zaizi pelotoin kontra jokatzi ez. Idurtzun izan leike favorito finalean? Nezo, bai. Talde bezala, Jule Arretegi bat buruz burukoan. Talde bezala, bai. Baina, geho, talde jokatzen dik, baina lautarin da manaka bi pelotari jokatzen eta bi pelotarik euna berdile eta partio inberko je bai baten da bai zen, hor nahi irutzezatea aurreneko bi partioetan daula jokuga izugarria. Ez geho binekako nahi irutzezatek Elezkano egaina baino bikote potente hau bazukala irutzunek ez. Baina banakakon jokatu inberdile eta... Aurreko eta Arretegi baldin bada, partida oso politia izango. Bai. Ez egizenekin apostu behin gouen, baina pelotarik beste kompromiso batzuk egoten dituk, eta nola dabitzan, da eskutatik nola dabitzan, hor taldenen nahi dana ez da posible izaten, askotan. Bien bitartean, Iriarte tantoak pilatzen, serio. Azkena egainak utxe egin du, orain ezker gantxoa zabaldu. Elezkanok deja da, zabaletik zabalera. Baina... Deja da, etxegite, erdi utxe egin.
Ez, intentzioa eskua jarrita intentzioa, junda, bai. Bai, Bizi Intentzioa, txapa gainean bai. mozteko asmoa. intentzioa zein, baina. Amabi eta bat. Iriarte sakera, sake zitala. Elezkanok utzi egin du, baina egainari pelota zaila iritsi zaio. 13 eta bat. Eta hortxe Iriarteri eskatu diote zenbaki ateratzeko zozketarako. Hauek ere, afizionatu mailako oiturak. Oiturak, bai. Azken baten, txapelketa honek be kosto batzu zuzkoak, pelotari baino bati bat, pelotari itzaile ordaintzen, klubei ordaintzen zailok, eta premio batzu goten ditu klubantzako, eta diru hori nun atein berdik, ez? Azken baten. Bueno, ematen denez Lemoako Begiratu. zaletuek sari bat behintzat irazute. Bai. Iriartek sake motza. Eta Elezkanok bikain eman orain bi pareta dotore. Oso erresa aidek. Bai, Ultzama gozatzen nahi. oso erresa aidek. Iriarte aidek, gozatzen aidek. Gozatzen. Da martxa ondan segitzen baino Iriarte, bere bukatuko ipartigu. Eta pena izango dute Ultzamakoek. Bai, Delakonte lautu erdian jarri astiz. kaitxa osoan. ni netzako hor apustua lehen esan ditana, ez? Bai. Kaskue faltaile. Orduan, netzako apustua izangoan De La Fuente lautarin jokatu eta kaskuek banaka ez jokatuko zin. Bai. Daukan eskubi potentearekin netzako banaka jokatuko zin seguru ere. Baina, hoa faltatzeke, apustu behin dile astiz sartu zen, eta De La Fuente lautarin. Posibilea zegoen De La Fuente lautarin da astiz banaka, porque astiz kasualia dira, baina txapelduran txapelketa amezketan, astiz jogatu zin, da final erditan galdu zin eneko labakakin, eta partidu izugarri egin da galdu zin gaina. Orduan, hor bazekoan posiblea, ez alde horta, baina, beha ardura honak petxatzen dit, zerbaitetik jarri duela, ez? Iriartek sakea, Elezkanok, Sotamanoz, Sarasa. Egainak behatzitik, aukerako Iriartek. Eta ez du. Bi akatz eta bitanto. Oain, saki ebintza ez aldeik faltaetako, bestela, ekago. Ezkano esatezeok, egainai, nahi du honetatzeko. Igual du honetak. Bidatu restituen pelotak. Maira joan da. Botilegarekin hitz egin. Badoa Elezkano sakera, 2 eta 15. Behatzi territik, Sarasak, Elezkanorentzat aukera, xokoratu. Orain ezker gantxoa zabalduz. Egaina, ezkerrez. Kanpora. Eldu intzo pelotai. Bai. Eldu, Hoberren eldu intzo eskukin. Berriz ere. Beste sari bat. Iriartek esan dio berriz. Bai, sari asko gaur. Baina handiena Lemoak eraman du. Bai. Finaleko txartel hori. Bai, sari nahiko potente egoten ditu finalen, da, finale esatu,
Bai, badago aldea. Gu guztik gustatzen zaguk, ez? Azken baten, gu Artura neon ginean buru belarri jogatze genuen, ez? Buruen arteko hortasari, ona gote zalako, da arek garrantzia ondila dulako guantzako urte guztiako gastutako, ez? Elezkano, ezkerrez atzera, Sarasa, zazpitik. Airearen bila Elezkano, ez du gozatu, Iriartek ez du barkatuko, Ez. eta Bipareta. Iriarte aukera unen bukatu txenden dugu. Amazazpi eta bi. Lemo atarrak, final erdia behantzako eta sari guzti utzbide, ez? Bai. Giro politia, pilotalekuan. Jaia armailetan eta kantxan ere gozatzen pilotariak. Batez ere ultzamakoak. Iriartek, Zabaldu, Lezkanok, Bikain. Moztu du, Egaina. Ez dakit, Sarasak hain pilotakada gutxi emango zituen bere afiziona primaiak ebilian. Beak etzin pentsatuko gar amiste pelotaz horten gutxi jokatuta partidu irazi guztuenikin. Hemen sortita bi, eta goen gaina Iriarte, goen nino arte partidu gonena iken nahi dan pelotaria, utxune akas bat indik eta tanto indik gaina, pentsatu. Nahi gabere tantoak egiten haste zenen. Bai, eta azken batean lehenago ikusten dile nahusi diala bestek eta ja borrukatzeire, horra iditu, saiatzen da zean. Ikusleire berrespetua dalako fronteira etortzea izen jokatzen da, baina nahusi dituk goitik ganderak, zago. Egainak, sake zaila eraman du, Iriartek ezker gantxoa, Elezkano Zabalean zegoen, orain dotore. Haze tanto egin duena, Iriartek. Oso ondo manejatzeztik bai ezker eskubik eta Iriarte esatit, edaren aurrera dikoan pelotari bat, baina hala ere izugarrizko maila dagoena eta kontra espaio jokatzen horrek bukatu itendik ez. Bere doaiak bikain ezautzen ditu, aurkariak ere bikain kontrolatzen ditu, kantxa ere oso ondo dominatzen du, esperientziak ematen duena, Luis. Bai. Badoa, sakera. Lezkano boleaz. Iriartek. Hiruaren akatzate, hiruaren datu. Ona zen ba? Bai, oso ondo utzik, oso ondo utzik, oso ondo. Txokoan utzi. Oso ondo utzik. Baina, finalai behira behintzat ikusten dek, ez? Irurtzon dauzkan pelotarikin bi aurrenekotan daukela, porque emeretzitze iruzik bazek, utzama irazten. Lemoak apustua bi aurrenekotan zegoen gara. Saker ematean saiatu da Elezkano tantoa lortzen baina Iriarte bietan hortxe izan du, orain Iriarte Gantxoiko honena sartutare buen eitzeok, eta Elezkano ja desesperatu egartaz. Etxe, emeretzita iru eta nola joan den pelota horren bila. Bai, eta buenei, eta tengaina, geobea fallatik, porque, claro, etxe guztien tanto etiken, lemoak tanto egindago egiztik, pentsatu. Beste galdutako hiru pelota, eta 23. 23. Jaialdiko azken partida amaitzetik gertu. Jokoan ez dago ezer. Finala erabakita geratu delako. Irurtzun eta Lemoa izango dira azagaren zazpian. Eta lau kale, lau tanto. Lau kale, lau tanto.
Ez, Iriarte Sarasa de bikote bat, Nafarroko txapelketatan da jokatzen da, hortxe punto-punten ibiltzen diana, eta esango nekik bikote honek, egozen bikote dire lana emongo zizkela. Irazi etzikit ingolitiken iruzun goi, baina lana emongo zizkela iruzun goezen bikote dire, dudik ez, baina, orduan baina, bi aurreneko galdu intizkile eta lemoa finalen ez. Merezimentu oso baina ez. Bi partidutan, bi pelotarik hobeo izan dira dago. Da, neretzago De La Fuenteen tristura, behatzeko minana baino ketio izan, ikustezulako namen aukera bat, eta behak akatsin duelako. Elezkano. Bikain Iriarte aukerako Elezkano kazo ezker gantxoa, iritsi Iriarte. Orain bolea Zabalera Iriarte berriro. Orain berriro Zabalera jolasean. Eta Iriarte beste jada ez. Eta orain kontuz. Oaitan duen, borrik, seguro. Bikain Elezkano. Astindu duena. Ba, oaitan Eta orain tanto, ez. Txapa gainan goztu, egainak eraman. Sarasa, atzera. Partiduko tantoiko onena. Bai, behatzi terditik egaina. Hau da tantoa. Iriarte bolea zabalduz, Elezkanok. Ai! Tantoiko onena, Bai. partidukoa, dudik gabe. Jokua egiten saiatu da. Zabalean dejada hori. Eta petxatu urdinak, partidu guztien aukera bat izan bat imere tanto egiteko, hoxe izan duela, dominatzen jarrun dalagon, Elezkano ezker eskubita hortxe aukera egitu lagun, baina dena emantzeok Iriartek, eta aukera egin baten tanto egiteko, eta ingabe, guatuko. 21-5. Ultzamaren azken sakea, Iriarteren azken sakea. Partida erabakita dago, kanporaketa ere bai. Partidan Ultzama nagusi, kanporaketan lemoa. Badoa Iriarte. Elezkanok boleaz. Iriartek txokora, eta tanto. Amaitu da. 22-5. 2-1 eta Ultzamak behintzat gutxiniko, esatean zea hori ez, partidua behintzat irazita eta sentsazio horrekin guetan etxea ez. Bueno, amendikan launtza osoa De La Fuentetzago hartun pena atikan partidu aldulakon, baina bueno, Kirola dek, behar bazegi partidu galdute irazia zertan da, bueno. Buru batxata urrugo partidu irazia jenborazak De La Fuenteke. Luis, azararen 7an, hementxe izango da finala. Bai. Hementxe ikusiko gara. Bai, eta guztua gaine. Gurekin dugu Sarasa. Luisek eta biok esatea genuen, ez dakit, hain pilotakada gutxi jotako partidaik badukazun? Egitan esan da, horrelako partida gutxi izaten dira, normalean pilotaka asko goten dira, baina, bueno, horlakoa gaurkoa hola izan da, eta, bueno, garaipenarekin pozi, baina, bueno, triste etxera, gatu gara finalen atean, baina, bueno, gure partidakin kontent. Partidak historia hondik ez du izan, Iriarte jolasean gustora ibili da, zure ausartu zea, dejada bat egitea, esate genuen, zerbait jokoan egon ezkero, etzen nula dejada hori egingo? Bueno, egia esan da, ja eliminatoria inaz egon, eta, bueno, ugatera gara, pixo bat disfrutatzera, eta haiek ere ikusi da zutela tensiorik partiduan, eta, bueno, Iriarte saiatu da aurrean jokatzen, eta nik ere, bueno, ausartu nahi zaur dejada batzuk batzen, baina, bueno, manaka egongo bakina, ez den horre izango. Baina, bueno, horrekoa izan da, eta jarraitu beharko dugu. Bueno, zorionak partidaengatik eta, bueno, zorionak bai finale horri eta iristeagatik. Bai, eskerrik asko, bai, iritsi ginen, baina, bueno, duela ja urte eta piko, gaur amaitu da, eta, bueno, pena, baina, bai, eskerrik asko. Inoizko final erdi luzenak. Bai, egia esan da, esperan egon gara, baina, bueno, azkenean itxi laguna, eta, bueno, auke izan dugu, baina ezin dugu lortu, zorion du lemoako pilotari, eta, bueno, zuerte izango entzatela finalean. Ba, eskerrik asko. Bai, zuei. Ba, hementxe emango diogu amaiera gaurko emanaldi honi, 3 partida, azkenean
Bizkaitarrak finalera, Irurtzunen aurka azaroaren 7an hementxe. Zumarragako Beloki pilotalekuan.